Bai, aldaketa fase baten bukaeran nagoela sentitzen dut, orduan baita ere uste eta arraro zaila itxize dela, eta bere burua aurkeztea galdera zaila izaten da, batez ere gure garai identitatea importantia da gure garai hauetan ere bai, ez? Inork ez du esango nire irakasleetako inork, ez nire garai hortako kuadreko jendeak edo ez du esango nire idazle izango zan fijo, ez, igual izango zuten, bai, pues egartzen zitzaion zerbait, baina hori gainera gara posteriori esan dien gozadea. Nire zaitxezu dakat, tartian, mundu baten hasi nintzala eta gero mundu hori batean ez zagoela ja. Eta uste prozesu luzeago badala eta uste beste batzu gertatzen dela hori, baina nik sentsazio hori dakat. Unire sartu nintzala eta mundua bat zan, 2007, eta 2011 atera nintzen, eta beste bat zan. Litezken gauzarik ederrena ez dira mezurik sakonenak ez dira oraindik esan. Gu honenian egonda ere eta oso posizio honian egonda ere ez bakarrekan sortzailea, baizik eta nire inguruko jendia, más o menos nire klase sozioekonomiko jatorri eta barreko jendia, gero eta bizitza kaskarrauak dazkagula. Orokorrean gero eta bizitza kaskarraua nagusitzen nahi dela. Orduan, bai, hori hola iruditzen jate eta gero evidentia da ez zaiola ematen sormenari eta sorkuntzari toki nabarmen bat. Baina aurrekoa lagun batekin hitz egiten egon ginean sormena edo ez eta irudi sormena gero bakarrekan dela sortzea artefakto bat ez da egize, baina gero sormena bere zure bizitzako eremu guztietan erabiltzen zu eta nik nire bikote harremanetan adibide bat jartzeko superpresente dago niretzako hitza, nik erabiltzen pilo bat hitza nire lagunekin nire izaeran parte bada eta nire xarman parte bada eta nire gaitasunen parte bada eta nik harremanei eman diezaieke danan parte bat da kapasa naizela gauza batzuk hitzetan jartzeko eta askotan nire lagun askok esan diate, jo, eske hori sentitzen nuen eta hori esan duzun hori da sentitzen abana, ez? Ez, nire uste ez dela kabitzen hainbeste, baina... ez horro duzu joa. Jo, que fuerte. Moztu zuten hemen zegoan zera. Que fuerte, porque hori ere kenduta dago. Hemen zegoan toldua, han ere bai Pandora dakaten jarrita, eta zegoan toldua Rekalde eta Berna jartzen zuana. Eta bai, eta gero oso guai zegoan, porque beti jartzen zituan banderako Rekaldeko zera hortan, dagoala orain han Pandoran. Eta hemen, karo, ja ezin da eseri, baina Rekalde beti zan, hemengo, hemen zenbat trago hartu ditugun, pues esto, eta ateratzen zenun beti aulkitsua, eta hemen txak taldiain, eta gero zeuden como Rekaldeko terraza alternatibak, orduan bat zan hor, beste bat zan hor, eta beste bat zan hemen. Eta, bai, nire ez dakit nola esan. Donostiara etorri nintzen Alde Zaharrean bizi nintzen eta niretzako Rekalde izan zen kriston... Jende askontzako uste oso berezia izan dela eta hori guai da oso ez da... Jende asko sentitzu da superongi etorria, 3 aldiz etorri ere esanet. Eta bai, eta uste hori bertako jendean kanbioi badator. Hor bertako jendean eta bertako langileen... zea izan dela meritua. Bai. Eta hemen oso presente dago Alde Zaharrean
borroka hori. Egizan da aspaldin ez etorri Alde Zerrera, baina egisa da oso martxan daudela. Eta hemen jaidia berritzen merkatua, Labretxa, eta hemen daude pintada batzuk indizkidete hor. Ez dakit nola esan. Proiektu bat dauala, hirian proiektu bat dauala, eta bertan bizi den jende asko ez datorrela bat horrekin. Horrek ez dio biderik ematen beste bizi modu batzuei, ez da proiektu bat. Proiektu hori gauzatu harren, danok ere halko bagina bizi lasai, baina proiektu urbanistiko horrek zuzenean eragiten dio hemen bizi ahal izateari, eta gero baita ere ikusita ona iristen nahi den jendean biharrak zeintzu dian, Europara iristen den jendean biharrak zeintzu dian, ez dakit nola esan. Lehen ez nahi da beste gauza batzuk, eta ezain beste aterpe manalizatia beharra dakan jendea askori. Baina, hoxe. Musika da hobi bat bezala, hobi bezala bizi dut, eta literaturak, ez. Hori da diferentzia netzako musika eta literaturan artean. Eta orain daude ziatzen etxera joteko eta borrokanen diskua jartzeko. Ze gogoratu nahiz lehen, eta hori da, baina jarrikoet borrokan, da txeko nahiz tan. Así que gozamena.